gai publikoetan hiritarren partaidetza sustatzeko helburuarekin, otsailean lau aulki hirurendako antzezlana estreinatu zen eta maiatzean ere uraz gozatzeko aukera izango dugu. Gaur Xabier Flamarike eta Jaione Urtasun aktoreak ditugu gurekin, hau guztia hitz egiteko. Arratsaldeon. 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 Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Beno, konta iguzue, zer kontatzen du istorioak edo antzezlanak? Bueno, antzeslana pixkat metafora bat da, ez? Kontatzen diguna da, bertan aurkitzen gara bi pertsonaia itxaroten gaudez urteko izar euririk handiena izango da, eta orduan, lau aulki ditugu, baina herri guztiarentzat banatu behar ditugu. Orduan, gure arteko eztabaida pixka bat nola, helburua da lortzea lau aulki horiekin guztiok izarrak ongi ikustea. Eta zein esango zenukete dela obraren berezitasuna? Hor aulkiak garrantzia dutelako, ez? Bai, hori da debat edo eztabaida hasten den momentua, ez? Aulkiak banatu behar ditugu, jende autobusak etorriko dira eta guztiak eseri behar ditugu. Hori da funtsa, hori dago gaia. Orduan, hor egoten da eztabaida gure artean, nola banatu, nik adibidez egiten dut politikoaren papera, Jaione berriz bada teknikaria, orduan hor egoten da, ikusten da haien arteko tirabirak, bai. Bai, pixka bat, farre egiten ez nola agian politikariak hain erresa ikusten duen dena ikustea, baina teknikariak dena ongi egin nahi du, dena ongi banatu, diru gehiegi gastatu gabe, eta pixka bat ikusten da, eta gero hirugarren pertsonaia bat sartzen da, izango litzateke herriaren partaidea, osea, herriko pertsona bat. Hiru aktore orduan. Bai, hori da. Hirugarrena Maitane Goñi. Hori da. Eta hau guztia kontatzen da zerbait lortzeko, ez? Baditu helburu batzuk obrak. Bai, batez ere, gaur egun hiri partaidetza bultzatzearen helburua dauka, ez? Gaur egun ez dakit uste dut udaletxe guztietan ja irekiagoak daudela guztion iritzia entzuteko eta guztion artean beste herri edo hiri mota bat sortzeko eta helburua da hori, ez, jendeak parte hartzea, bai. Eta hori nola islatzen da lanean? Nola lortzen da edo bultzatu? Testuan badago etengabe, bai, jendea parte hartu behar duela, baina azkenengo momentuan bai eskatzen diogula jendeari parte hartzeko. Badira, adibidez, badan txerki obra pixkat nahiko arraroa, bai, estruktura pasazigutenean ez genuen ezer ulertzen, ze baduka, adibidez, lehenbiziko zatia, tekstu monologo bat, monologo nahiko paperatik aterata, hori da, arropa zera kendu eta publikoarekin aurrez aurre itxegin, gero itzultzen gara berriro antzerki lekura edo hori estenara. Beste mosketa bat, hitz egiten du beste pertsonei batek, itzultzen gara, beste mosketa bat, eta azkenean posible bada eta parte hartzen badute, antzerki obra hor bukatzen da. Jendeak parte hartzen du eta dena. Jendeak ez badu parte hartzen, antzeslana berriz hasieratik hasiko ginateke. Ez aigu hau inez gertatu, baina gauza da hori berriro hasten garela hasieratik eta sartzen gara bukle batean, ez, eta jendeak ez badu parte hartzen, baina orain arte normalean bakarrik 3 pertsona behar izaten ditugu, 3 edo 4 pertsona parte hartzeko, baina... Ze interesgarria. Bai. Hasieran irakurri genuenean ez genuen oso ongi ulertzen, baina gero ikusita eta orain ja ulertuta, interesgarria da. Gainera hori, Xabik esan duen bezala, batean mozten dugu, pertsonaietik ateratzen gara, gure espaziotik ateratzen gara, eta zuzenean aktore bezala edo pertsona bezala publikoarekin hitz egiten dugu hori, bakarrizketa motz batzuen bitartez. Ematen du performance artistiko bat. Bueno, pixka bat, gainera eske
eske publikoarekin gertuta, osea, oso gertu dago orduan, bai, Harremana sortzen da. hori da, bai, Eta guzti hau umorearekin aurkezten da. hori da, bai, Hori da, bai. Monologoetan adibidez ez dira, bueno, bada bat Maitanek egiten duena dela nahiko divertigarria, baina besteak, bueno, nik kontatzen dudan adibidez ipuin bat da, eta Xabirena ere nahiko serioa, osea ez da... Bai, Ceausescu, hori, Errumanian, Ceausescu kendu zutenean, hori da gaia. Herriaren parte hartzeak hori egin zuen, ez? Nola herriak lortu zuen botatzea. Ceausescu botatzea. Eta, hiritarren partaidetza erdigunean dagoenez, hori kontutan hartutan hori zuzenduta dago. Bueno, publiko guztiari izan ditugu umeak ere, nire ustez umeentzat ez da testua ulertzeko eta bar eta dinamika modua helduentzat da, baina bueno, edozein denetarik izan du. Baina nerabeek adibidez ondo ulertu zuten. Bai, gaztetxoek bai, egia esan bai. Eta helduek oso ongi ulertzen dute, helduek bai. Eta ikusten dira, isladatutak ikusten dira, orduan... Batez ere etorri direnean herrietako kontzejalak edo, osea, zinegotziak edo... Teknikariak esaten dute, bai, osea, ikusten dute euren burua bertan. Bai, islatutak. Eta, hiru aktore daudela esan dugu, eta zenolako pertsonaiak dira? Bueno, hiru pertsonaiak dira, Xabik egiten duena izango litzateke administratzailea. Nahiko erotuta dagoela, dena oso erraz ikusten duela, bada politikaria, bai, egin nahi dut hau, eta egiten du. Bera bada egintzen duena, bera Jaionek adibidez egiten du teknikaria. Hori, ni naiz aditua, eta orduan ni hori oso teknikoa, dena behar dut, kalkulatua, denetarik, gauza gai guztietatik aditua naiz, denetarik dakit. Eta gero sartzen da, pixka bat beranduago, kidea, izango litzatekela, herriko pertsona bat, edo, ez? Herriaren irudia, eta hasieran, ez diogu kasurik egiten, tontakeri bat iruditzen zaigu, beldurtuta gaude zer egiten duen, ez, gure espazioan, gure tokian, ez dugu ulertzen, eta azkenean ulertzen dugu, berari esker, eta bere partaidetzari esker, lortzen dugu helburua. Osea, azkenean lortzen da, berak izandako ideia batengatik. Eszenatokian hori ikusten dena dira aktoreak, baina gero taldea handiagoa da. Bai, hori da, hau Nafar gobernuko enkargu bat izan zen, eta bada idazle bat, testua idatzi duena, dela Luis Tarrafeta, eta gero zuzendari bat izan dugu, dela Oskar Orzaiz, berari eskaini zioten Nafar gobernutik lan hau. Eta nola sortu zen ekimena, helburuak ezagutu ditugu, hori Nafarroako gobernutik ateratzen, eta nola ailegatu zen? Guri, hori guk lan egiten dugunez Oskar Orzaizekin, aspalditik ezagutzen dugun, bera profesional handia da. Eta, berarekin lanean gaudenez, berari eskaini zioten eta behar zuten, hiru aktoresa, elebidunak izatea, eta, Iruñekoak edo gertukoak ensaiatzeko eta mugitzeko, baita ere, guk badugu furgoneta ere beharrezkoa dela pixkat materiala eta barkargatzeko, eta, hortik sortu zen pixka bat, bai. Zuek bi normalean lan egiten duzu elkarrekin? Bai, hori da, badugu gure antzerki taldea, La Piel izenekoa. Beti elkarrekin, baina beti jende gehiagorekin lan egiten dugu. Orduan, prestatzerako orduan, adibidez, horrek errazten du, ez? Bai, egia esan bai. Nolakoak izan dira entxeguak edo prestakuntza prozesu osoa? Begira, hartu genuen testua bidali zigutenean, esan genuen hasieran, testua raroa, ez? Hartu genuen, irakurri genuen, eta irakurri genuen bezala, adibidez Jaione hori irakurri zuela aditua, ni administratzailea eta Maitanek irakurri zuen kidea, momentu horretan esan genuen. Zergatik ez, frogatuko dugu, ze normalean
pertsonaiak aukeratzen ditugunean, badira gure antza duten pertsonaiak, ez? Gutxi gora bera, baina kasu honetan izan zen kontrakoa. Zen ni adibidez izan behar nuen aditua nahiko buru gogorra naizelako eta nahiko jaione adibidez izan zezakeen administratzailea, zen nahiko amets egiten du eta nahiko horrela da, aerioa edo. Bai, baina irakurri genuen bezala, lehenbiziko aldian, esan genuen pertsonaia horiek, ze Oskarrek zuzendariak esan zigun berari ez hitzaiola inporta. Osea, esan zuen, bueno, banatu zuek pertsonaiak nahi duzuen bezala, eta berez idazleak enkargua eskatzerakoan eskatu zioten pertsonaien generoan neutroa izatea, osea, berdin zuela neska edo mutila batek egitea. Orduan, horrela banatu genuen eta aurrera. Eta otsailean estreinaldia. Hori da, bai. Inapen egin genuen, Inapeko patio horretan oso polita dela, eta oso ongi. Bai. Nola bizi zenuten urduri edo... Bueno, pixka bat, bai. Izan zen lehenbiziko aldia eta normalean lehenbiziko aldia esaten da, ez dakizu nola reakzionatu behar duen jendea. Batez ere beti publikoarekin hain kontaktu zuzena izaterakoan, ez dakizu hasieran beti pixka bat urduri, baina gero, ikusita gainera eske bertan zuten guztiak hiri partaidetzari buruzko ez dakite ekitaldi edo hitzaldi batzuetatik ateratzen ziren, orduan prestatuak zeuden pixka bat, eta gehienak ere teknikariak, hori zinegotziak eta bar ziren, orduan, ongi joan zen, gainera tokia oso polita. Orduan orain arte publikoaren aldetik jarrera ona. Bai. Bai, egon dira lekuak eta lekuak, bai? Ze adibidez, egiten ditugu, batzuetan egin behar ditugu, antzerki obraren ostean egin behar dugu eztabaida bat. Eztabaidatxo txiki bat, hori herrietan galdetu, parte hartzen duten, herriko gaietan edota. Eta horretan ondo atera zen, adibidez Herriberrin ez genuela egin, Herriberrin hartu zuten, baina bakarrik nahi zuten antzerki obra, ez zuten eztabaida nahi. Orduan hor geratzen dira, irauten du 35 minutu antzerki obra. Orduan hor geratu ziren pizka bat ez ekitela, bukatu zen... Uste zutela jarraitu behar zuela, ez? Ze motza, ez? Eta, uste genuen jarraituko zenutela, eta ez, hemen bukatzen da. Bai, egia esan da, normalean antzeslan batek agian ordu bete edo irauten du. Orduan jendearentzat, herriko jendearentzat, batean esaten du, bukatu da, baina, Eta oso gustora zeuden gainera. Bai, gustora zeuden, bai. Baina orduan beti partaidetza hori lortu duzue. Bai, oraingoz bai. Gainera, jende gazteak egoten balin badira saiatzen gara ere, jende gazteari parte hartzea, saiatzen gara. Herrietan eta hirietan normalean, parte hartzen dutenek hitz egin dugunagatik badira agian, igual 30, 40 urtetik gorako pertsonek, orduan, saiatu behar gara azkenean belaunaldi berriek ere parte hartzea herrietako erabakietan. Hori da. Ze lekuetan antzestu duzue? Hasi ginen Inap horretan, Nabarrerian, gero Printzearen Arresiaren badela residentzia bat, bai. Habilitasen, Habilitas herrian, Herriberrin, Egilorren, eta... Nafarroa osoan orduan. Bai, pixka bat, bai. Zatuko gara hori. Hartu dutenak, badago subentzionatua, orduan kontratatu duten herrietan, egingo dugu. Orduan oraindik kontratatzeko aukera dago. Bai, aukera gutxi daude, agenda. Bai, eta uste dut bazirela 13 bat, edo 16 bat. Edo 15 subentzionatuta, gero agian, subentzionik gabe. Falta dira bizpahiru, antzeratzeko. Nahi badute, hartu dezakete, hori da. Hori, baina badaukazue programatuta edo lotuta agenda bat dagoeneko. Bai. Egon gora, bihar Kondestable Jauregian. Bihar 8 eta 4 Hori da. Kondestable Jauregian. Gero, ekainaren bukaeran hori oraindik ez dago
Baieztatuta. itxita, baina Tafaian egingo dugu. Gero badaukagu Bilatuerta, Oibar, Falces, Mendabia, Lerin, Don Esteben, bertan euskeraz egingo dugula, Berriobeiti eta Urroz. Eta, bueno, a ber. Eta aire librean edo leku estalitan egin daiteke. Bai, hori da, momentuz neguan izan denez, leku estalietan egin dugu, baina hori ez dugu beharrezkoa, ez da argirik, ez da estenatokirik, guk eramaten ditugu hori 3 foko eta... Bai, adibidez, estrenaldian inapen, bazegoen argi generala, ez? Gu eramaten ditugu gure fokotxoak, baina bazegoen argi generala, eta oso ondo geratu zen. Berriz, herri berrin, estenatokian egin genuen, hango argiekin, eta baita ere oso polita geratu zen. Horregatik, arazorik gabe. Eta esan duzue, hori gazteleraz egin duzue orain arte, baina euskeraz ere eskainiko duzue. Bai, hori da. Bai, momentuz, bueno, ez ego... Nahiko itzulpen zaila da. Bai, itzulpena, azkenean eske baita ere hitz oso teknikoak eta gauza, bueno, lenguaia da nahiko konplexua, baina, bueno. Ahora aukera dago. Hori da, bai, eta Don Esteben uste dut bi emanaldi daudela, bata gaztelaniaz eta bestera euskaraz, bai. Orduan hori, gertuen dagoen hitzordua bihar. Bai, hori da, bihar 8 eta 4 Kondestable jauregian, pentsatzen dut patio horretan izanen dela. Eta sarrera nolakoa da? Doainik, bai, doainik eta gainera balkoitxoak egon da, suposatzen dut arrazorik gabe. Bai, pentsatzen dut agian aulkiren bat jarriko dutela jendearentzat, baina sarrera libre. Eta nun lortu dezakegu informazio gehiago kontsultatu nahi baldin badugu zeo zer? Bueno, idazleak Luis Tarrafetak badauka bere bloga edo orrialdea. Bere orrialdean berak ere jartzen ditu emanaldien ordutegiak eta pixkat informazio gehiago. Baina, hau Nafar gobernuak eskaintzen du orduan, nik pentsatzen dut hiri partaidetzaren bitartez informazioa ematen dutela. Ez dakit web horrian edo... Bueno, momentuz... Teknikari guztiek badute informazioa. Hori ziur, lehenbiziko emanaldietan saiatu ziren hori guzti banatzen, horritxo bat, eta bertan informazioa zuten, subentzioarekin, eta aukera hona zuten. Hori momentuz hemen zaituztegula, eta bihar ere hori izango zarete Kondestable jauregian. Hori da. Arratsaldean. Bai, hori da. Arratsaldeko 8. 8 eta 4. Hori da. Mila esker bioi etortzeagatik. Zuei. Bueno, zuei. Eta ikusiko gara. Hori da. Bueno, eskerrik asko. Bihar arte. Ale, agur.